inauteria errito zaharra da. Ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta mendebaldeko Europa guzian. Inauteriak importanteak izan dira, gizarte tradizionala delakoan, komunitatea ehuntzen dutelako, beste inongo festa baino gehiago. Inauteriak bakizon anarro gune. Anarro da, disfrazeu baitzen direz. Ikerat duteko apurtxu bat. Normaletik, kanpora jantzitxe da bilen personaje bat. Agertu zan zelan antzine anarru berba erabiltzen zan. Palabra usada en bakio. Anarroaren egune, el día del disfraz o de los disfraces. Ardura badaukagu, gure kulturarekiko, gure gizartearekiko, gure historia, gure tradizioa eta betez ere, gure geroarekiko. Gure historia dalako eta guk ez badugu mantentzen eta umei ez badotzegu erakusten, jairekogu. Orduen oso importantia da, eta gure historia berreskuratzea, printzipala.